Ez, igual itsasargia hitz batekin definitzeko nik esango nuke bizitzeko modu bat, ez? Bizi modu bat. Lagun talde bat. Lagun talde bat. Lagun talde bat, bai, ez dakit, ohitura bat edo... Izan dela eta jarraitzen du, izaten gure bizitzako parte bat. Para mí, ¿qué es? Pues, joder, como una familia. Gure ohitura euskaldunei jarraiki, salto eta dantza erori eta jaiki, naiz eta hau ulertzea zaila egin zenbaiti. Kultura gabe ezin da gizarte bat eraiki. La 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 la, la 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 la, ezin da gizarte bat eraiki. Tardea hasi zen, mendire joten zinen gente, eta ezain jakitzen jantzan, sobre todo 15-18 urteko gente. Eurek esan ninduen niri albadote irakutzi jota eta harinarin eta holan hasi ginen. Primero empezaron los chicos en el 1964 a ensayar en el bar de Zuazo que hemos estado comentando antes. Estaba al lado de las barreras de Getxo. Hasi ginen, eta ja talde urten zaun, ja jantzan hemen San Isidron jaietan urrengon urten. Urte bi lehenengo bakarrik izan ziren mutilek. Nosotras éramos 8 chicas de Getxo que bailábamos en el grupo de Verango, que aquí no había grupo, y nos vinieron a buscar. Sabían que estábamos y tal, nos llamaron y bueno, pues decidimos venir a nuestro pueblo, claro, como está mandado. Y en el 65 empezamos las chicas y ya fue todo de ahí seguido para adelante, pues todos juntos. Hasi ginen, ensaiaten hemen portikun, Elizako portikun. Hemen ensaiatzen zuten. Atzekoko portikoan, ensaiatzen zuten. Hor ensaiaten genduen. Guk neskak bere, baina mutilek altza behar hankata holan, oin pentsaten dozu eta hori da ezinezkoa. Todos los sábados había ensayo, después todos los fines de semana, los sábados había ensayo de 5 a 8 por lo menos hasta que empezaba la misa, aquí en el pórtico, ensayamos en el pórtico de la iglesia. Cuando nosotros empezamos a bailar aquí, esto estaba muerto. O sea, era muerto. Venir a la iglesia de Getxo era como que solo andaban los curas y los fantasmas. Cuando empezamos a ensayar, esto se empezó a llenar de gente, ¿verdad? A las 6:30 que había misa estaba el pórtico así, pero de gente que venía a ver los ensayos, concretamente. Y bueno, luego a la misa no sé si entrarían, pero por fuera estaba el pórtico lleno. Frankismo garaian, dantza egitea ebekoa zegoen da euskal dantzak. Orduan egiten zutela mendi taldearekin mendi irteerak. Eta entzunda daukat, aprobetxatzen zutela txistuak eraman eta mendi talde horietan, irtera horietan, dantzak ikasteko. Baten egon zen gatiken akordatenaz Euskal Herriko jaiek egon ziren, eta etortzen diren guardia zibilek, eta bakarrik euren premia izaten zen, ordu nahi txuzu txistunatzen, eta a los que tienen kaikus de cuadros verdes. Joten zen, abade bat atzen eta abade bat aurren. Eta txistularik egoten zen, bat aurren eta beste atzen. Eta, claro, polizik joten zen, txistuko joten zen abadek eta gorde hitzen zen. Bueno, en Vitoria sí he vivido el hacernos quitar los kaikus y los chistus, en una excursión que íbamos a San Mateo, no sé si venías tú. Sí. Y paramos en Vitoria a desayunar y bueno, ya sabes, pues bailando todos por la carretera y nos vinieron los munipas, kaikus fuera, chistu fuera y silic. En tiempos de Franco pasaba eso, ¿sabes? Pero nada, escondíamos y todos salíamos a la plaza y tocábamos y si nos llamaban la atención pues guardábamos y fuera, porque si no te quitaban, ¿no sabes? Porque íbamos al monte y luego en la tarde hacíamos chufla. Chufla, pues bueno, una chufla de la leche. Algunas veces pues hemos tenido que correr también con el chistu por ahí.
Los primeros alardes que hubieron aquí fueron los de San José. San José, El bai, día San José Fadura. se bailaba en Fadura, que era día de cazadores y pescadores y no sé qué historias, y bailábamos los primeros alardes. Y el día de las paellas también, pero Bai, fueron baldeaz nosotros. pailaz gu bakarrik. Ezin du bere sartu inoro berezetik, bueno, gure egunea izin zen. Herriko jai Bai, bat da, jaia eta izan orduan darako betidanik. orduan. Bada, bueno, gauza bat, tagit, ez dauka igual berezitasun handirik, baina berezitasunaren horretan egun oso berezia zen. Paellan egunen, izeten zen, diru atareteko, ez lehen ezen guok ezin hori subentzinok ayuntamiento, gero hasi zenen, lehen lau esan egoten. Saltzen genituen zapiak, hori bai. Bai, Goizerik zapiak saltzen, egia da. bai, Zapiak saltzen? goizerik zapiak saltzen. Abarrapatuen berdak dirua, txitik guk, gogoratun bertzara, patelak eskatuten jentiari eta saltzen patelarik. Zapatuk eta domekan paperak hartzen. Eta, bueno, eta gero bere bai, Beste gauza bat da. eskontzan dantzak egiten. Eta hori pentsamentzun izan den, lokala batzuk berdu. Zesteku lokalak, Elizatik gero bai atzigintzen zen bera, itsasargiara. Baina, ni akordaten ze urtetan. Elizan polita zen, Bai, polita zen, Portikoan. eta gero pesan behan, gaztea ginen, 4 urterekin, 5 urterekin ez duzu nabaritzen ni uste dut aldaketa hori. Aintzinako lokala, Gaur egun elkartea dena. gaur egun elkartea dena, hori da, beko zulo handi hori, hor egiten genuen ensaio, eta biltzen ginen berrogei, Bai, inguru. edo gehiago, Inoiz gehiago heldu gara. hor egiten ensaioak. Bai. Hori da. Bai, gu hasi ginen hemen, bueno, orain gaur egun elkartea den lokal horretan, gaur egun biltegia den lokal horretan. Eskolan esan da, Hori leiho txiki hoietatik mundu guztiak ikusten gintuen, hormak izerdituta... bai, lurra be bai. Buah. Ensaiatzen genuenean behan elkartean, hainbeste ginen, hain leku itzian, izerdia eta kondentsazioa egiten zen, eta lurrak batzutan irrista egiten zuen. Ensaioak moztu behar izaten genituen batzutan, apur bat hori ventilatzeko, eta klaro, hau da, oso sarsoi ona zen horretarako, ez? Hori zuloa usteko, kanpora atera, eta auzoari ere erakutsi apur bat. Kalean, bai, Kalean. hor Malakate, hor... Malakate inguruan kalean. Bai, gainera Aldaketa. askotan kalean egiten genuen, hemen patioan ez ginelako barruan Bai. sartzen. Momentu oso importante bat bizi izan genuela itsasargian, izan zen lokalaren aldaketa. Kriston aldaketa. Aldaketa, kriston ispilua, dana San Berria, orain ikuste ere, gaur egun txiki geratu den espazio bat. Bai, Porque itsasargia handitu zen, dantzatalde moduan, Bai. irten ginenetik hor zulo horretatik, zulo handi horretatik, baina beste lokalera. Ikusten Malakate izan dela itsasargiarentzako etxea, ez? Zango nuke. Hemen jolasten egotetik, pasatzen ginen ensaiatzera, eta ensaiotik bueltan hemen jolastera. Irtetzen Bai. ginen kanpoko patiora, edo Malakateko Bai. landetara, Bai. jende hor biltzen zen ikustera, eta polita zen auzoarentzako ere uste dut. Euskal dantzak kaleko zeo zer dira. Eta gure kalea edo gure espazioa nik uste dut Malakate izan dela beti. Paulinorekin anedota asko daude, ni apura pieza naiz eta Paulino beti izan zen, bronkak, makillaekin, horrelako gauzak. Hori egia da. Oso zorrotza zen, oso. Gure barnean gelditudan gauza bada Paulinorekin, han Elizpen, dantzan etolan eta mutilekaz, ez? Eta mutile, venga, arriba la pierna!
Ostras, en vinagre! Ostras, en vinagre que te voy a matar! Eta gizako da batzuk pasatzen zuten. Eta, bai, ostika batzuren bat bere botaten zela. Bueno, Buah. Eta txikiak ginenez, eta hola, buf, eneka. Bai. Buah, zelako errespetoa. Azarratzen zenean, Buah. igual jartzen gintuen Buah. saltoak egitera, gurutxak egitera ordu erdi, pues venga. Hori ordu... Edo gurpilak egitera, edo 10 minutu. Edo Osea, sortziko segun. bat egin, berdin ordu bat hor leku berdina sortziko bat dantzatzen, egon behar zara, eta oina, venga, gora goña. Eta horrelakoak, Irakasle hona zan, oso zorrotza, baina azkenean amaitzen zuen oso ondo dantzatzen hori. Bai, egia da. Horrela zan. Hasieran dantza irakasten zutenek, zailago zutela, haiek nolabait borrokatu zutelako dantza horiek dantzatu ahal izateko, kalean egin ahal izateko, horregatik ziren nire ustez, ez nahi justifikatzen, baina hain zorrotzak, asko bizi zuten, eta guk zorionez edo, badaukagu aukera gauzak lasaiago hartzeko, ez? Bai. Hombre, gaur egun pedagogia gehiago erabiltzen da, ez? Irakasterako orduan, lehen zan beste moduko irakasketa bat. Nik hasi nindun eta gero pentsaten esan nindun. Hemen egin behar dut responsable batzuk, nonen emetik eurek esegidu dile. Eta esan nindun. Ja badekotu preparata, ja albadot itxi eta hola nindun. Norbaitek eraban behar zuen dantza taldea, porque aurrekoak utzi zuten edo zeuden, ezin zuten, eta bueno, pues erlebo naturala bat, ez? Garai hartan normala zan. Zu nagusitera heltzen zinenean, gero umei erakustea. Beti okido, klaro, talde bat, pertsona batek responsable bakarrik badeko zu, ez teko bizirik. Dantza taldean gonden guztiok, ulertzen genuen norbaitek eramaten behar zuela. Eramaten zuena, esaten behar zuen, venga, filak egin, pues filak egin. Eta egingo dugu, dantzari dantza. Jode, berriro dantzari dantza? Bai, berriro dantzari dantza. Gero gu ere horrela ikasi genuen irakasten, eta gu ere askotan egiten genuen, errepikatzea pila bat, ondo irten arte, baina bueno. Denok pasatu izan garen apur bat, eta berriro horretatik, ulertzen dituzu, jasotzen dituzunean, eta berriro, ulertu egiten dituzu. Guk justo esango nuke bizi dugula trantsizio bat edo aldaketa bat horretan, ez? Zelan urte batzuetan edo behintzat gure hasierako urteak, pertsona batek edo bik zeramaten ardura, baina orain lan talde txoetan lan egiten dela, ez? Danak egiten dozue lan, edo hori ematen du kanpotik, eta hitz egiten dozuela zuen artean, kontsentsu batera heltzeko, eta bar. Lana berdina da, baina gehiagoren artean banatzen dugu, eta orduan aukera gehiago dago, jendea antolaketa lan horietara hurbiltzeko eta apur bat kontziente izateko dauden egin beharretaz, ez? A ver, solíamos ir a casi todos los a Gorliz, a las Andramariz, a Gorliz, ¿a dónde más íbamos? Bai, Andramariz, a Erandio también solíamos ir mucho a bailar. Erandio Goikoa, Erandio Bekoa. Yo tengo olvidado, la verdad. De Joan, Zalla. Inguruko herrietan, pila bat, ia jai gehienetan. Gainera, ni uste dut, ez da kritika, baina gaur egun baino gehiago egiten zen. Bai, astebururo, udan batez ere astebururo dantzaldi bat geneukan, hori fijo. Beti. Ensaioak eta egiten gendu zen horretarako, gero jaietan edo joateko kanpora dantzatzen eta holan. Hori izan helburua azken batean. Bueno, txikitan bazogen hor egutegi bat, ni ia astebururo egiten genuen dantza. Bizkaiko dantzari egunan, egiten genuen dantzak zen oso berezia. Jarraitzen dugu horretan parte hartzen. Itzasarri auki zuen baina, dantza taldean nahiko ona zela. Eta hori, bueno, asko eskertu behar zaio Paulin hori. Paulino sabia muchos bailes. Bai, bera jakin zuen dantzak asko egiten, eta gero guk, bueno, egin beran izan zuen zelan egin behar du, baina holan izan zan. Gu okasi ginen ja Bizkaiko dantzari biltzarraz, orduan esan dugu. Ez, jantzan egin behar du, baina dantzan ondoin behar du. Eta joan bergare euren herrire, eta ikusi zelan itzen dauden gu okitzeko hau. Zezurre representaten baduzu, herriko batena, izen behar da originala, ez zure pentsamitzu. Orduan hasi gintzen zen bere Bilbora joten,
ikisten beste dantza batzuk, bai larrain dantza, bai mutil dantzak. Azkenean dantza pertsonek egiten dugu eta aldaketak dakar. Biltzarrak antolatzen zituen horrelako ikastaroak berriro bueltan ekartzeko jatorrizko dantza. Yo cuando empecé, todos los sábados iba con el que hoy en día es mi marido y otra pareja, que también terminaron siendo pareja, a aprender los bailes a Bilbao o a donde sea para luego traerlos al grupo y enseñarlos. Larun goizetan joan behar ginela, batzuk edo tokatzen zitzaionari, alzuenari, ikastera, eta gero horrek ekartzen zuen dantza taldera, ezta? Jo, dantza berriak ikasteko normalean nik uste dut egin izan dena izan da bertara joan, lekura joan, ez? Niri tokatu zaioan adibidez Portu Alertera, Leioara, ikastera dantzak, gero azaltzeko jaten ginen 4-5 pertsona, hori bai tokatu zaio dela niri. Zutabio joan ginen, nagusien taldera sartu berri, Gasteizko 8koa ikastera Gasteizera. Beti saiatu izan gara, probintzia horretako dantzatalderen batekin edo federazioaren bitartez kontaktuan ipini eta jatorrizko dantza eta jatorrizko dantzariekin ikasten. Eta nik uste horrek horrela izan behar duela, ez azkenean oberena izaten da bertokoak direnekin harremana egitea, ez? Bidaiak, iparraldera askotan joaten ginen. Dantzatzera, basusari da joaten ginen, horren kartrukea egiten genuen. Ni ez, nik ez dugu eskara joan kanpora. Gero etorri dira denpora horiek. Horrek hasi ginen lehenengo izan zen hemen Asturiaseko. Eta holan hasi ginen, eta urte bat eurek etortzinen ona, gero ara, eta holan hasi da gehienak. Urtero egiten dugu elkartruke holan potente bat dena guretzako, dantzataldearentzako. Maiatzean ospatzen dugulako herrien jaialdia hemen frontoian, orduan talde gonbidatu bat ekartzen dugu atzerritik. Guk antolatzen ditugun dantzaldietara gonbidatzen ditugunak, gero kontran guri botatzen ziguten gonbidapena. Orduan horri esker taldeak asko bidaiatu du, eta gero kontrara bai Getxon egon dira dantzatalde asko. Potente asko. Grezian, Uruguai, Galizian, Asturias bere bai, Katalunian, eta iparraldean bere bai, iparraldean bai bi bider. Kanpoko dantza taldeak ekarri, beraien kultura eta folklorea erakutsi herriari, eta gero gurea, Euskal Herriko kultura eta folklorea, ahalik eta urrunen eraman. Herrien jaialdia Andramaniko jaien barruan ospatzen dugu, eta hor prestaketa lanak hasten dira udazkenetik. Batez ere kanpoko talde gonbidatua aukeratu, kontaktatu eta apur bat eskainiko dugunen repertorioa aukeratu. Un festival no es estar bailo y ya está, es lo de dentro, o sea que es una locura, te vas quitando por el camino, te van atando las cosas, no sé qué. En un festival de los que hacemos, los dancharis se pueden cambiar 2, 3, 4, hasta 5 veces las que haga falta esto y sin embargo el que te viene de fuera te baila normalmente con un traje. No se cambian. Eta dantzaldietara joateko material guzti hori eraman behar da. Goratze dute gazkinetara eraman behar genuena Argentinara, arkoi batzuk egin zirela, apropos horretarako. Inventarioa egin behar zen. Bai. Gero ara iristen ginenean, eskatzen ziguten ia barruan zer zegoen, eta batzutan bai ireki. Bai, espatak daramatza zuen, zer dira, armak, ebaiz armaz. Eta Guk hemen dantzak egin zuen Andramarik egunea, eta zelan da hori aldatzeko taldearekin. Jentia, dantzak egiteko, konpromiso bat egiteko, albokoa taldeko gu bakarrik egin zuen horre gauzak, eta horre gauzak gazteentzako izen zen ona, amaitu hau itxasargia zelan doa, eta... Porque gaur egun bidaiatzea, errezagoa baino. Hegaldi pilo bat daude, baina aintzina ez egoen horrelako gauzarik. Garai oso polita izan zen.
lehenengo urtek ez du aukia txistulari. Eta joan ginen eta ezun txistulari barik. Gu ensaioen izaten zen lara. Gero atartzen zen ja kasetek eta horrek da, baina lehenengo golan izan zen. Cuando ensayábamos en el pórtico no teníamos txistulari que nos tocara ni que nos aplaudiera, claro. Y todo lo hacíamos a viva voz, así tenemos ahora la garganta de tanto cantar en ese pórtico. Hemen lehenengo txistulari, esateko txistulari bat, Jesús izan da. A mí no me gustaba el chisto al principio, o sea, por mi padre, empecé por mi padre. Y en Urduliz había un grupo de danzas y bueno, ahí estuve, no sé si 2 o 3 años con ellos, hasta que se deshizo el grupo de Urduliz. Y claro, Paulino venía de Getxo a Urduliz también a ensayar y no tenía txistulari. Como en Urduliz ya no había grupo, me dijo, oye Jesús, ¿quieres venir a Getxo? Y tal. Y le dije, bueno, pues vaya, iré y tal. Jesús, ja kasi dantza taldearekin batera hasi zan txistua jotzen. Eta beti, Jesusen txistua entzun da besteen gainetik. Jesusen txistua dakit zer daukan, baina beti entzuten da besteen baino gehiago. Yo te puedo decir, por mi experiencia, ¿no? que la fuerza del chisto la tienes que dar uno, y lo tienes aquí, en el corazón, ¿sabes? Y yo soy un tío de que cuando salgo a tocar a la calle me gusta que suene el chisto fuerte, ¿eh? Eta gure musikariak, bueno, hor badago gure txistularia dena, gurekin behintzat gu hasi ginen dantza taldean eta gaur egun jarraitzen duen Atxuz. Bai, gero egia da hor badagoela fanfarria ditzen dioguna guk. Herrien jaialdirako gehien bat antolatzen direnak eta Portusarreko dantzaldirako. Hay bailes que se tocan con triquitisa, hay bailes que se tocan con dulzaina y hay bailes que tocan con chistu. Eso está bien, porque siempre que he estado solo he tenido que tocar con el chistu todos esos bailes, ¿sabes? Los he tenido que aprender. Pero bueno, si hay dulzaineros, pues ellos ya tocan esos bailes y tal, y tocan, te quitan trabajo a ti, ¿no sabes? Orkesta edo fanfarria moduan, Txopolis fanfarria ere egin du gurekin dantzaldietan. Ekitaldi batzuetan parte hartu izan du. Eta gero, Adirane biolina, Leire biolina, bueno, hainbat, eske dantzari eta musikari finak izan gara. En Ondiz, en el campeonato de agroescolaris, me pasó un año, la organización, me llamaron para tocar el concurso de agroescolaris, ¿no? Y me dice, oye Jesús, tenemos un problema. Hemos organizado este concurso de txistularis y no hemos especificado, y tenemos 2 o 3 chicas que se han presentado al concurso de txistularis. ¿Cómo chicas? Si es una guisondancha. No, yo no toco. Yo si bailan las chicas no toco. Pues estuvimos hablando un rato y tal, toqué. Pues como normal natural, la verdad, ¿no sabes? Nafarro eguna edo ez dakiz ospatuten nintzen Elizondora. Eta hor, egon zan, movida. Hor, Nafarroko egunean, Elizondon bertan egiten da mutildantzak egiten dire. Orduan, bazkaldu ostean, hasi ziren txistularik eta holan joten, eta benga dantzatan, eta holan, dantzara, joan gintzen, eta txistu batek edo bik itxi eutzen joteri. Eta ez da horrela joko, neskak gauzelako eta hori mutilen dantza dalako. Orduan mesedez eta ez egizer eta esan gendun ez hori da. Mutilen dantza izango da, baina neskak bere dantzaten degula. Azkenean badaude dantza batzuk, gure kultura eta gure folklore horrela delako, batzuk mutilen hasienak, beste batzuk neskaenak, naiz eta gaur egun hori aldatzen doan. Politagoa ziren niretzat, mutilen dantzat, kendut, adibidez gu mutilak, jota eta harinaria ez genuen ikasten. Neskei ez deitu zaizkien dantzak ez direla bere oso divertigarriak, ez? Beti izan dira nahiko lasaiak eta mutilei ez deitu zaizkizuenak, beti izan dira bai material aldetik, bai soinu aldetik, sarat aldetik, beti izan da beste gauza bat ikusteko, ez? El baile de los chicos es precioso. Ahora, pues bueno, podemos bailar las mujeres, que en algunos entonces no se podía. Sí. Momentu horretan, neskan dantzak eta mutilen dantzak, hori holan izaten zen bai. Creo que se está perdiendo mucho, me da mucha pena. Sobre todo a nivel chicos. A ver, en este grupo ha habido mogollón de chicos y hoy en día faltan chicos. Y les pasa a casi todos los grupos ahora, ¿eh? Antes
Había cantidad de chicas aquí, había cantidad de chicos. Y han salido aquí matrimonios a manta. Lehen ezen egon arazorik, beti geunden bi talde. De chicas nunca hemos habido problemas. Bueno, y en este grupo hace 10 años tampoco había ningún problema de chicos, o sea, de hecho éramos un poco los que más chicos teníamos de la zona, pero hoy en día, pues eso. Konturatzen zara dantzaldietan, eta dantzatale barruan bebai, puntu batetik aurrera, adin batetik aurrera, mutilak desagertzen doazela, eta hor geratzen zara, ez? Edo dantzak galdu, ze ezin dituzu dantzatu, ez dituzulako mutilak, edo neskak jarri dantzatzera. Lehen kulturalki ez zegoen beste gauzarik, ordune gure tradizioak eta gure kultura tolan erakutsi egin behar zan. Ez zegoen hainbesteko kompetentziarik beste eskolaz kanpokoekin. Gaur egun hor kompetentzian sartzen baldin bagara euskal dantzak galdu egiten du, beti. Beti izan da hori problemet. Gehienak topa gente lotu dile hor. Antes, con la prohibición de que de los bailes y todo, o sea, de la cultura, pues había un sentimiento más fuerte, entonces la gente respondía más. Orain beste patxada batekin egiten ditugu ensaioak, dantzaldiak, eta nik uste dut hor atzetik egon zelako borroka bat, irabazi genituen terreno batzuk edo esparru batzuk, eta guk orain zorionez ez dugu horiengatik borrokatu behar, ez? Pero a mí me parece que tenéis que seguir adelante, hacerlo duro y adelante como se pueda. Te tiene que gustar. Porque aquí, desde luego, todo lo que hacemos es por amor al arte. Hay grupos que no funcionan así, pero nosotros sí. Talde, segidu dile, hori da importantena. Erabiltzen zen hezkuntza zen gaztelera. Naiz eta danak edo gehienek euskera genekien, baina... Gaur egun euskera asko entzuten da, edo lehen baino gehiago entzuten da kalean, baina lehen gure gurasoak erdaldunak dira. Hizkuntza aldetik, dantzataldea lotura egiten dut euskerarekin, ez? Eta nik uste hori bai mantendu izan dela, eta horrela barneatu dugula danak, ez? Dala dantzarekin batera hizkuntza ere pasatzen den kontu bat, ez? Nik uste dut, itsasargiako jende guztiarekin oso gutxik kenduta denekin hitz egiten dudala euskeraz. Nik adibidez ere eguneroko bizitzan euskera ez dut nahi beste erabiltzen, baina dantzan bai daukadala aukera hori umeekin, aineukekin edo nagusiekin bebai euskaraz egiteko. Arropak gurasoak, amak batez ere. Txikitan norberak bere etxekoa. Hasieran ez genukan aldaketan dirik arropekin. Gero ja urteekin hasi ziren egiten. Nik gogoratzen dut, batzar batera deitu zituztela gurasoak eta talde bat sortu zen. Bueno, el grupo de costura surgió porque, a ver, a nosotros nos cosían gente de fuera, pero veíamos que salía muy caro, entonces no podíamos hacer frente a ello. Entonces tuvimos unas madres que se ofrecieron voluntarias para echarnos una mano y ahí arrancamos, intentamos hacer trajes porque hubo un boom de niñas que había que hacer mucho traje y tal. Eta holan hemen andre batzuk hasi ziren jostan, eta holan errope bere bai holan atarazen. Bueno, gona bat bestearen ganetik eta ez tegiz zer, eta ber ziren, gero zapiak bere desberdina ziren, zapi oso, eta horrek ja ez ziren gure etxekoak. El traje de los chicos era más económico, porque era una camisa y un pantalón.
pero el traje de las chicas suponía un desembolso, entonces decidimos hacer, para las niñas, hacerles trajes. Entonces empezamos ahí, haciendo eso, y luego ya quisimos ampliar el vestuario de los mayores, y se sacó, el primer traje que hicimos para mayores fue el Usaide. Jostunak betikoak dira, zorionez, nik uste, hasieratik taldean daudenak. Aunque hoy en día estamos 9, pues ha pasado mucha gente porque han pasado madres, amigos, bueno, dancharis, de todo, ¿no? Y siempre ha habido un chico, también sabe coser, pero es el que pasaba casi todo en máquina. El chico que trabajaba, o sea, que cosía, que es Agus, y yo, pues nos hemos zapateado Bilbao, sobre todo Casco Viejo, pues todos los almacenes, tiendas de tela. Dantza den lekuko arropak imitatzen ditugu ahalik eta hoberen. Guretzako bai, garrantzitsua delako tokian tokikoa respetatzea, zelan jantzten diren, zelako materiala erabiltzen zuten. Y para eso, pues eso, tienes que informarte, ver de dónde sale y todo eso. Gogoratzen dut, 50 urturrenarekin batera uste dut izan zela, erakusketa bat egin zen Torreneko erakustokian. Además la montamos nosotros mismos, o sea, les pusimos pelo, pañuelos, entonces conseguimos los maniquís. Oso polita izan zen, porque hor argi ikusi genuen, zelako aberastasun geneukan, kultural geneukan, eta dagoen itsasarrian. Yo creo que la gente cada vez le da menos importancia. Antes si te quedaba la oreja un poco caída, la tenías que poner derecha por narices, ahora pues ha quedado, pues bueno, no se nota. Yo creo que sí, pero bueno. Edo beste bat, etorri eta plantxatu barik. Ez gonak eta hori beti reluziente, baina mutilek baten batzuk ziren nahiko desastre. Eta joan beharra korrika baten, edo noren etxera, plantxatzera. Antes para nosotros que se caiga algo en el escenario o en una actuación era como un drama. Era que no te habías puesto bien o la albarca o lo que sea. Y ahora pues bueno, la coges, la tiras y ya está. Asunto resuelto. Muchas veces cuando les ves bailar en la calle, que uno está así y le está saludando a su padre allí o a su tía por allá, a ver, yo eso lo corto, pero ya, porque me meto hasta con los padres cuando dejarles a los chavales, están bailando, ya les decís luego, les besáis, les decís todo lo que queráis, pero están bailando, que se centren en el baile. Getxotarako hautzen zen, hombre, lekuan gazteak topatan okiteko edo leku batean sartuteko. Auzotar gehienak umeak han ibiltzen ginen. Eta itsaskitsasarrian nahiko garrantzitsua zen auzoarentzako. Landa eremukoak izan garen ontzat, izan zen, bueno, pues eskape bat. Ondo pasatzeko leku bat, ikasten genuen. Guretzat auzoa hau zen, eta auzoan zer zegoen, itsasargia. Eta gure gurasoak ere horretara bultzatu gintuzten. Eta gero, getxotik gauzak asko egitxuen. Momentu batean bere bai, itsasarrian lokalea bere bai, sinema emoten, zapatuk eta lomekan, urtek askok eguntzian emoten, ez umetxorik gure taldekoa dantzaiak ez, jenti guztieko albokoa jentiarik emuntzinen. Nik uste, azkenean itsasargia izan dela auzoan eragile bat, ospatu izan dituena holan data garrantzitsuak, ez? Eta gero urtean zehar, hainbat ekitaldi egiten ziren bertan, Ninauteriako lentzero, eta azkenean, naiz eta jendeak parterik ez hartu dantzataldean bertan, bai etortzen zirela jarduera horietara gurekin parte hartzera. Yo sé que empezamos a hacer el olentzero, hemos hecho también Viviente alguna vez, empezamos a ir con los de Algorta, pero al final se unificaba todo allí, nosotros queríamos que nuestro barrio tenga su olentzero, y Agus hizo la cabeza, ¿no? Porque son manitas, y luego a esa cabeza había que ponerle un cuerpo. Entonces, con medio de cabellos y eso y con mucha tela, pues hicimos un cuerpo. Bueno, pues para mí fue toda mi vida, no sé cómo decirte. Y yo me descolgué a los 18 años, pero luego me reenganchaba a los 60, o sea que ya te digo bastante. Ni utzi nuen 16 urterekin, eta ni bueltatu naiz orain dela 10 urte aldute zen berriro taldera. Lehen polita eta orain politagoa. 6 urterekin hasi nintzen eta gaur egun arte jarraitzen dut.
Orduan azkenean bihurtzen da, rutina baten barruan ja barneratzen duzun gauza bat, ez? Niretzako itzen zen, eta bada, ondin jo bada, bueno, la leche, o sea... He hecho medio vida aquí, casi los 50 años. O sea, empecé con 11 años y me he ido casi con 60. Bueno, me he ido, que sigo aquí, pero he dejado de enseñar a los niños y eso. Entonces, pues es que para mí era una cosa que yo no podía dejar de lado. Era mi motor. Gure bizitzako parte oso garrantzitsua izan dela. Nik betirako lagunak egin ditut. Hemos montado un pequeño grupito los domingos, ensayamos y ya, pues bueno, estoy un poco más metida y más... Pero ahora es el problema, te empiezan las rodillas, la cadera, y dices, ¡jope! Ya no puedo saltar y brincar. Haces amigos, haces amistades y tal, y eso te engancha y no puedes dejarlo, ¿sabes? Pues, deseando que llegue el sábado para venir a ensayar aquí con los amigos y bailar y tocar el chisto. Y así llevo 50 años aquí. Niretzat ohitura bat bezalakoa da, nire familian. Orokorrean, ez nire bakarrik, nire aizpek beba eta... Gurasoa zarenean eta zu ibili zarenean oso gustora egiten ekintza bat, bai kirola, bai ez da zer, bueno, nahi duzuna da aproba desaten haiek ere. Batzuk ez daukate oso argi zer egin eta orduan bultzatu egin behar dituzu. Eta kasualidades, gustokoa baldin badaukate, perfecto. Pero aquí hemos hecho cuadrilla, yo qué sé, mi marido era dantzari, casi toda mi hermana era dantzari, casi toda mi cuadrilla ha bailado. Y muy agradecida de que hayáis seguido, que haya gente que haya seguido y que todavía esté aquí, que es muy difícil. Sentimentuak jarraitu behar dau, ze bestela ez dau. Emozionalki hor egon behar da, ze bestela parterik ez dau. Zelan jaso dugun zehozer, saiatzen ari garen mantentzen eta zelan pasatuko diegu beste batzuei eman diguten hori, ez? Azkenean dantza da herriarentzako eta jendearentzako eta ezin dugu gorde erakutsi egin behar da.